Zer izanen litzateke Martxel Rodríguez dantzaria ez balitz. Nik uste fisikari teoriko filosofiara unitz hurbilduko zena. Norekin ez luke sekula holtza konpartituko. Nik uste sorkuntza eta eszena modu komertzial batean eta merkantilistan bakarrik ulertzen duen edozeinekin. Euskal dantza oso lotua dago tradizioarekin. Gure dantzetako zein tradizio apurtuko edo aldatuko zenuke. Nik uste dut tradizioak transformatzearen ardura pertsona batean ezin dena jarri eta modu kolektiboan egiten direla eta egiten ari direla. Orduan, eta tradizioak dira iraun duten enean, eta irauteko transformatu barra direla. Orduan, obviamente misoginiatik eta aldentzen den guzti hori, nino azkenean tradizioa izateko transformatu barra da. Dantzari lotutako aurre iritzi asko daude. Konpainiako lehenengo dantzaria, zisne zuria izateko ego lehia asko ikusi ditugu filmetan. Zenbat dago mitotik eta zenbat errealitatetik. Dantzak baditu klitxea unitz, dantza klasikoarekin loturiko konpainietan dagoen iruditeri horrekin lotua. Dantza garaikidean gauzak desberdin funtzionatzen dute, baina hala ere erran barra da mito guztiek badutela realidade puntio bat. Eta azkena, bi rol hauen artean zein aukeratuko zenuke. Bere burua munduko biztanle deitzen duen hori, edo herritik ateratzeko inongo beharrik ez duena. Trampa bada ere igual bien arteko nasketa gisako bat eta pixkot herrira bueltatzea gustuko duen pertsona hori, ez? Nik bizitzen dut lesakan bizi naiz, lesakatik kanpo lan egiten dut haunitzetan eta beti pentsatzen dut herrira bueltatzen garen aldiro desberdin bueltatzen garela eta hori uzten dugula baita herrian.